Arriola Sailburuaren azalpen ziztrinak sinisten baditugu, EH Bilduko kideok bizionario batzuk gara, mago batzuk gara, eta gure kristalesko bolan ikusi genuen 4 hilabete lehenago kontratu hau ze ingeniaritzari emango zion Arriola Sailburuak. Kasualitatea izan da guk 4 hilabete lehenago asmatu izana. Kasualitatea izan den bezala, batzorde hau justo antolatu izana kontratazio honen inguruko azalpen idatziak jaso behar genituen azken egunean bertan izatea. Kasualitate hutsa hori ere. Eta ona, gaur ekarri gaituen kasu honetan, kasualitatea aukera bat da. Bai, baina ez oso probablea. Lehenik eta behin, euri zaharraren gainean egiten ari delako euri berria. Alegia, lehenagotik datorren kontua dela kontratazio adostuen susmoa. 2021ko CNMC-ren 2 kasu eskandalagarriak alde batera utzita, konsultoren kartelarena eta errepide eraikitzaileen kartelarena, legealdi honetan bertan, EH Bilduko kideok sail honetako hainbat kontratazio irregular detektatu, salatu eta atzera botatzea jada lortu dugulako. Hedabideetan agertu ez den arren. Eta laburki azalduko dut. Jaurlaritzako kontrol ekonomikoko bulegoak hasi zuen kontua. Arriolaren kontratu txiki bat bertan behera utziz 2021ko urtarrilean. 4 Barras enpresari hainbat kontraturen errepikapenagatik legez kontrakoa dena. Ondorioz, EH Bildutik eskatu genuen Javier Losa kontrol ekonomikoko bulegoko zuzendariaren agerraldia. Eta bertan, Arriolaren sailak egindako beste 2 kontratu errepikatu sorta salatu genituen. Legearen kontrakoak izateagatik. Seikaz eta Gabinete 6 enpresei egindakoak. Handik 4 egunetara, hori ere kasualitatea izango zen, Arriolak bertan behera utzi zituen guk seinalatutako 2 kontratu. Enpresa hoiekin egindakoak. Inolako azalpenik eman gabe. Eta guk azalpen idatziak eskatu ondoren, hurrengoa onartu zuen Arriolak. Se ha producido un problema de descoordinación interna que se lamenta. El departamento intentará evitar situaciones de descoordinación como la producida. Eta antza, metadatuen kasu hau ere, deskoordinazio kasu simple bat balitz bezala, pasarazi nahi du sailburuak. Akats tekniko eta ofimatiko huts baten aurrean egongo bagina bezala. Lizitazio publiko bateko plegu baten PDF-aren izenburuan kontrato hitza eta enpresa baten izena agertzea, akats ofimatiko simple bat dela sinistu behar dugu. EH Bilduko kideok 4 hilabete lehenago notario aurrean asmatu izana akats ofimatiko simple baten ondorioz gertatu dela sinistu behar dugu. Ez da sinesgarria. Arriola Sailburuaren azalpena horrela dei baldin badakioke. Noski, ulertzen dugu metadatuak artxibo zaharrago batetik arrastaka eraman daitezkeela. Eta akaso, arrastaka eraman direla kasuren batean. Baina orduan, zein izan da lehen kasua? Eta zergatik idatzi zen lehen kasu horretan lizitazio publiko bateko plegu baten PDF-aren izenburuan kontrato hitza eta ingeniaritza ezagun baten izena. Zeren eta guk ulertzen dugu kontratu zaharrago bat erabiltzea eredu gisa beste kontratu berri bat egiteko. Baina ez dugu ulertzen kontratu zaharrago bat erabiltzea preskripzio teknikoko plegu bat idazteko. Ez dauka azalpen tekniko sinesgarririk. Niri ere gertatu zait, aipatu duzu zuk zeuk Arriola Sailburua. Segurazki zuen taldean gertatu dela. Legebiltzarkide gisa, nik erregistratutako idatzizko galdera baten PDF-aren izenburuan, agertu izan da beste galdera baten izenburua. Baina hori ulergarria da. Erabili nuen galdera bat eredu moduan beste galdera bat egiteko. Baina zuena sinestezina da. Ez da sinesgarria kontratu bat erabili izana eredu moduan preskripzio teknikoko plegu bat egiteko.
Batak ez daukalako zerikusirik bestearekin. Mundu ezberdinetako dokumentuak direlako. Eta hori ez bada egia, alegia inoiz ez baduzue erabili kontratu bat eredu moduan plegu bat egiteko, orduan zertara dator plegu baten izenburuan kontratu hitza agertzea. Ingeniaritza ezagun baten izenarekin batera. Oso arraroa da hori. Ez diozue azalpen sinesgarririk eman, eta ondorioz, oso arraroa da EH Bilduk kasualitatez asmatu izana zeinik irabazi behar zuen lizitazio publiko bat. Ura iragarri baino ia 4 hilabete lehenago, notario aurrean. Zeren eta lehiaketa honetan, plegu bateko PDF-aren izenburuaz gain, beste gauza bitxi batzuk egon dira. Eta puntuazioarena da deigarriena. Eskaintza merkeena egiten duen enpresa da, hain zuzen ere, eskaintza tekniko okerrena duena. Biak ezberdintasun handiz. Posible da? Posible da. Probablea da? Ez hainbeste. Eta lehiaketaren irabazlea, notario aurrean iragarri genuena, naiz eta merkeena ez izan, puntuazio subjektiboari esker irabazi zuen. Eskaintzen balorazioan, kritikak edukita ere. Zehazki, esaten da bere proposamenaren zati batek, irabazi duen ingeniaritzaren balorazioaz ari gara, esaten dute mahaiko adituek, galera funtzionalak ekar zitzakeela ingeniaritza horren proposamenak. Nola da posible beraz, puntuazio subjektiboan 123 puntu gehiago atera izana, lehena geratu zena bigarrenak baino. Ezberdintasun handiegiak daude lizitazioaren puntuazioetan. Praktika kolusorioak egon aldira, lizitatzaileen artean? Ez gaude ziur. Praktika konnibenteak egon aldira Jaurlaritzako karguren batekin batera? Ez gaude ziur. Ziur dakigun bakarra da, preskripzio teknikoen pleguan kontrato zener jartzen zuela eta zenerrek irabazi zuela. EH Bilduk 4 hilabeteko aurrerapenarekin notario aurrean iragarri bezala. Eta horri ez diozu azalpen sinesgarririk eman Arriola sailburua. Ea bigarren txandan lortzen duzun.